Kaixo artistak, zelan zoazte matematiketan, gustura, baina zenbat gauza ikasi dituzuen jada, eta zenbat hobetu duzuen azkenengo egunetan, asteetan, hilabeteotan, zelako gozada. Gaur, kontu berri batekin gatoz, ezta? Orduekin, baina orduak nola? Orratz erlojuarekin. Gogoratu orratza zer den? Orratza, zaz, korapiloa. Josteko erabiltzen dugun orratza, ez da, ai! Baina kasu honetan orratza erlojuarena da. Orratz txikia eta orratz handia edo orratz luzea. Orduan, orratz txikiak orduak adierazten ditu, eta orratz handiak minutuak. Beraz, 12tik, edo 12tik 11 edo batetik 12ra, ordu guztiak agertzen dira, baina gero minutok nola esaten dira, aiamos esaia. Ezta, pentsatuko duzue hasieran, baina erotita ikasiko duzue, ezta, oso azkarrak zarete. Kontua da, minutuak hemen badaude, edo minutuak hemen badaude, nola esaten den. Eta horretarako gaur truko bat ikasiko dugu, pizzaren trukoa. Zetan hori gustatzen zaizuelako pizza, ezta? Bestela, pastelaren trukoa, ezta? Gogoratu gauza bat, hurrengoan, gelan kontutan hartu. Zuen aldean, zuen ezkerrean, erloju bat daukagula, orratz erloju bat. Eta ea ordua kontrolatzen duzuen. Kasu honetan, adibide bat daukagu, ezta? Hemen daukagu neskatoa, eta esan du, bazkaltzen hasi dela. Zein ordutan hasi da bazkaltzen? Oso ondo, ordubietan hasi da, ezta? Hemen osoa. Eta noiz amaitu du bazkaltzen? Primeran, ordubi eta erdietan. Baina gian horrela kostatzen zaigu, eta gian truko bat behar dugu, ezta? Beraz, guazen trukora. Ea truko hau, hemen lehenengoa daukagu, ezta? Pizza osoa daukagu jateko. Eta adibide honetan, ja orratz txikia badakigunen dagoen, ezta? Zein zenbakitan dago? 8, oso ondo. Orduan zer? 8 ala 8 terdiak dira, osoa da. Hori da ikasi behar dugun, ezta? Orduan guazen orratz handiarekin, orratz luzearekin, goian dago, ezta? Goian. Goian badago, osoa pasatu behar da. Orduan, 8 dira. 8 ordu osoa daukagu oraindik. Eta nola esaten da bestea? Ordu bata, ordu biak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eta 12. Gogoratu, orratz gorria baldin eta non dagoen, gero ia berdea, luzea. Orratz gorria zenbaki batean baldin badago, zenbaki hori, ezta? Eta ordua ateratzen da. Goian egon da, osoa, 12an egon da. Baina gero bestea, zer gertatzen da orratz luzea, orratz handia, behean badago, 6an badago. Horrek esan nahi du, pizza erdia jandugula, eta bakarrik gelditzen zaigula beste zatia, erdia pasatu da. Orduan, kasu honetan, 8 eta erdiak. Baina zeintzuk dira besteak? Ordu bata eta erdiak, ordu bi eta erdiak, 3 eta erdiak, 4 eta erdiak, 5 eta erdiak, 6 eta erdiak, 7 eta erdiak, 8 eta erdiak, 9 eta erdiak, 10 eta erdiak, 11 eta erdiak, 12 eta erdiak. Ze moduz? Ulertu duzu horrela? Beraz, orain, guazen ariketa praktiko batekin. Guazen gelara. Beno, hementxe gaude erlojuarekin. Ezagutzen duzue? Orduan, zelan irakurri behar dugu gogoratu?
Lehenengo hasi behar gara orduekin, ezta? Orratz txikiarekin, eta gero orratz handiarekin. Beraz, adibide bat. Zer ordu da? Esango duzu? Hemen, bian dago, orduan, gogoratu edo ordu bata edo ordu biak, eta non dago, goian, ala behean. Zer da, osoa, ala erdia pasatu da. Osoa, oso ondo orduan, ordu biak dira, primeran. Venga, beste bat. Eta orain, ze ordu da? Ze ikusi behar duzu lehenengo eta behin? Orratz txikia. Non dago orratz txikia? Zazpian. Eta gero, orratz handia non dago? Goian dago, osoa falta da, ala behean dago. Erdia pasatu da. Oso ondo, beraz, zazpi eta erdiak. Hori da. Beste bat... Venga, arraro bat esango dugu. Non dago orratz txikitsua? Izkutatu da. Orduan, hemen barruan egongo da, ezta? Zein zenbakitan dago? 12, oso ondo. Eta orratz luzea, orratz handia? Goian, ezta? Beraz, osoa falta da oraindik. Beraz, 12, primeran. Venga, batzuk utziko ditut. Hauze. Txon. Ordu honetan arratsaldean hasten gara, ezta? Ze ordu da? Orratz txikia, eta gero orratz handia, orratz luzea. 3 dira, oso ondo. Eta zein ordutan bukatzen dugu klasea? Badakizu? Zein ordutan bukatzen dugu? Zer jartzen du hemen? Eta gero, zer? Osoa ala erdia pasatu da. Oso ondo, 4:00 bukatzen dugu, ezta? Primeran, jarraituko duzu zuk praktikatzen? Primeran, beste bat arte...